Bai. Bueno, batxaldeon, eta eskerrik asko etorri ziaten guztioi. Aurrean, heldu ekimenaren barruan antolatu den solasaldian gaude. Hementxe ditugu Paula Casares, Kike Amonarriz, bate aurkezpenik behar ez duten personak, Euskalgintza deitzen den hortan, noski. Hirugarren batek ere hemen behartzun, Iñaki Eizmendi, zoritxarrez, etxean atxa hiltzaio, edo ez du etortzerik izan, doluminak hemen gure partetik. Eta, hasteko eskatuko dizuet, nahiz da oso ezagunak zaten Euskalgintzan, eta seguraski mundu guztiak dakin gutxi gora bera zertan nahi zaten, apur batzuen burua aurkeztea, ez kurrikulum bat esatea, baizik zertan nahi zaten, edo pixka bat kokatze alde zergatik zaten zue biok hemen, ez da, behar bada topalabe, edo nondik hasi nahi dezuen. Arratsaldeon eta, pena bat, biak bakarrik egotea, eta, Iñakiri hemendik ere gure agurra, eta, saiatuko gara bere utxunea betetzen, ez? Ni hemen uste dut, bi aldetatik natorrela, ez? Bata da, topagunearen izenean, ez? Aurrean helduak heldu antolatzen duen, ekimena antolatzen duen erakundearen izenean, eta hori, azalpen batzuk eman geritzake, ekimena zergatik egindan, nola planteatu den, eta baita ere bestalde urtetan, Paularekin batera, eta hortxe bili gara, guraso batez ere erdaldunei, eta baita euskaldunei begirako hitzaldiak eman izan ditu delako, ez? Eta hitzaldi horietara, iritsi nintzen, ez pedagogiatik, zen ez naiz pedagogoa, ez naiz eskoletan ebili, soziolinguistikatik baizik, ez? Eta izan zen, zer egin dezake, familia batek, guraso batek, talde batek, aurrek euskalduntzeko, aurrek euskaraz egin dezaten, ez? Reflexio hortatik. Eta, ikuspegi soziolinguistiko horretatik, bat eduki landu nituen, eta momentu batean, gertatu zen, orain dela urte deixente, Zaldibartik deitu ziatela esan ez, haizu, hemen eskolan, hemen goltzen nuke gurasontzako hitzaldi bat. Eta zen, guztua, baina hor Zaldibarren, eta bombila pizte zaizu noitagot. Euskaraz edo orderaz? Guk euskaraz pentsatzen genuen, baina egia da, hemen gehienak erdalduna diela. Eta orduntxe, erderaz prestatuko dugu zer. Eta orduan, irakurritakoak batik galdetu, besteari galdetu, atera zen formato bat. Mi hijo hija estudia en euskera y yo no sé. ¿Cómo le puedo ayudar? Eta izan zen, hitzaldi hura eman, eta ni uste zenbat. Etorri zian segidan, gero Paularekin ere, haizu binga, eta Iñaki ere hortxe, hitzaldi horiek ugaldu zian, eta bide hori egin dugu, eta hola iritsi gara, gaurko main guru honetara. Paula. Bai, atxaldeon, Kike erranduenaren osagarri edo, egia da, nik ustut guk behar diegu familiei adierazi iztun bilakatzeko bidean aurrek ze prozesu egite duten, zer rol duten horretan, familia euskaldunak izan edo erdaldunak izan. Eta nik duela urte batzuk hasi nintzen kezka horrekin, premia horretaz jabeturik, ikerketa arloa ere jorratu dut horretan, aurren hizkuntza sozializazioa edo nola bilakatzen diren hiztun aztertu dut edo elebiduntze goiztiarra, familien egitekoa, hori dana, eta azkeneko urtetan edapen edo divulgazio zientifikoan aritzen naiz, artikuluak idazten eta hemen eta kanpoan biltzarretan parte hartzen, baina batipat bertze divulgazio mota bat, nolabait landa divulgazioa edo jendearekin harreman zuzena eskatzen duen divulgazio horretan aritzen naiz erruz eta nik horri garrantzia handia ematen diot. Erran bezala, guk behar hori dugulako hizkuntza komunitate moduan. Gure familiei hainbat gauza zohartarazi eta urtetan pentsatu izan dena hizkuntza transmisioa zerbait berezkoa dela, hizkuntzek eta kulture duten inerzia baten ondorioa dela,
hori horrela ez baita, horre lagunduko dioten hainbat ideia edatzen eta diskurtso bat euskara dakitenendako eta ez dakitenendako eratzen. Familia zaigia eta familian ikasten ditugu hizkuntzak edo hizkuntza pluralean esan marko dugu ja, azkenian bat baino gehiago diabeti baina etxean ikasten ditugu, baina hizkuntzarekin batea beste arau sozialak eta beste hainbat gauza transmititzen zaizkigu, ez? Naiz eta ez garen konturatzen. Apur bat hortaz pentsatzen zure ikerketa guzti horietan eta hortaz desente idatzia izango zea, baina galdera hori egin nahiko nizuke. Zer gehiago transmititzen dugu gurasook hizkuntzarekin batea? Hizkuntzak inoiz ez doaz bakarrik. Hizkuntzei loturik emozioak, espazioak, pertsonak, balioak, hierarkiak, horiek guztiak lotzen zaizkio hizkuntzari edo hizkuntzei gurea bezalako testu inguru elebidun batean bi hizkuntzen arteko kokapenak, tokiak, hierarkiak, horiek ere aurrek ikasten dute hizkuntzaz jabetzeko prozesu horretan. Hau da, txikitan aurrek kodea ez ezik, kode linguistikoa erabiltzeko jakintza soziokultural sorta osoa ikasten dute. Hizkuntza noiz erabili, noiz ez, norekin, eta zehazkiago erranta, nola ze hizkuntzetan hartzen den telefonoa, zein hizkuntza erabiltzen dugu ez ezagun batekin hitz egitean, edo denda batean sartzean, edo hori dena azken batean ikaspen bat da hizkuntzarekin batera aurrak hartzen duena. Hau da, hizkuntza erabiltzeko arau soziala edo molde soziala ere dago hizkuntza ikaste horren barnean. Baita, hain zuzen ere, ekimena horretara dijoa, ez? Ekimen honen ikustet, azpimarratzen duena da, aurrari euskaraz egitea bezain garrantzitsua dela, aurraren inguruan euskaraz egitea. Azken batean, Paulak esan duen bezala, aurrak jasotzen duelako egiten zaion hizkuntza hori, baina jasotzen du inguruan somatzen duen guztia. Eta aurren aurrean, heldu, ez du esaten aurrei euskeraz. Esaten du aurren aurrean. Eta nik uste hori begibistakoa dela, ez? Eta aurkezpenean esaten nuen, euskaldun bati esan bida, daukagu egitasmo hau, aurren aurrean, helduok heldu, ez duzu gehiago esplikatu behar. Badakigu denok zertaz ari garen. Eta burura datorkigu plaza, eta plaza hortan daude umeak, eta umeak euskaraz eidia, baina gurasoak erdaraz eidia, eta ez da, umeak euskaraz egin. Eta eruntzuna da, askotan, kanpaina udela medio maiz aipatu duan anekdota hori, aurrak euskaraz egin, guraso eta egia jolasten, pues horretan ari gara, nik uste hori dela eskuartean daukaguna, neurri handi batean, eta aurrek hori berehala ikasten dute. Ikasten dute ere, eta nik uste hori dela beste puntu bat, zer dan zuretzat garrantzitsua. Ze hizkuntzari ematen diozun garrantzia. Eta zu zeuk ere, berak ze hizkuntza hitz egitea nahi duzun. Hori aurrekoan, Hondarribian izan dako lehenengo hitzaldian, aita batek esatezian. Baina hemen gaur egun ja dena empatia da, eta hola, eta ni malaletxian jartzen naiz, erderaz entzuten badiot. Zer egin behar dut? Zu segi malaletxian, nabaritu dezala malaletxian zaudela. Aurrak jakin behar du, jontxo, ni erderaz hitzeiten duanean, nire gurasoak malaletxian jartzen dira. Hori, ni baukatan edotatetxean, gure aurrek bazekiten, aita malaletxian jartzen zela erderaz egiten bazuten, eta norbaitekin asko enrollatzen manitzan, alabetako batek, esatezian, papa, vamos. Eta orduan, are bazekin, aizala, inga, alde mendi, bestela ikusiko zu. Alde horretatik ikerketak ere garbi erakusten du behinpinik egin dudana Nafarroan, azkeneko markadetan, edo gure historia laburrean gertatu den hainbat herritan, gertatu den familietan, eta euskara galduetzen hainbat familia euskaldunetan hori gertatu zen. Hau da, gurasoek ez zuten auzitan
paratu, ez zuten kuestionatu aurrek erdera ikasi behar zutela, eta garai horretan eskola erdera zen, baina erderaz etxean aitzia, hortan irmo jokatu zutenek, lortu zuten etxean euskara gordetzea, eta belaunaldien arteko harreman hori euskaraz izatea. Horrek euskaraz izaten segitzia. Aldiz, horretan irmo jokatu ez zuten hainbertzek, aurrek ekarri zuten erdera hori, ja plazan beren ganatua zutena, eskolan ere bai, eta aurrek dena ekartzen dute etxera, berrikuntza bat ipatez, eta horren aitzinean irmo jokatu ez zutenek, eta amore eman zuten horiek, ahalbidetu zuten familietan hizkuntza aldaketa gertatzea. Eta erdaraz aritzea aurrekin. Beraz, bat nator erabat kikidionarekin. Garrantzitsua da familietan hizkuntzari balio matia eta hori ikusaraztea aurrei. Guretako importantea da. Bertze hizkuntza jakitea bai, baina eta horretan nolabait etxeko hizkuntzen kudeaketa koherentea egitea. Euskaldun familiez, nik uste retrato horrekin aizineten, eta baina zer transmititzen dute euskara ez dakiten gurasoiek, zuen ustez? Ze hizkuntzarekiko ze arau sozial, nolako transmisioa egiten dute? Euskaraz ez dakiten, diozu? Oiek euskarari buruz. Nik uste dut urtetan euskal mundutik ez dugula diskurtsorik izan euskaraz ez dakiten guraso hoiendako. Are gehiago, familia transmisioaren eredu klasikoan oinarritzen zen ikuspegi horrek bazter uzten zituen familia hoiek. Euskararen transmisioan deus egiterik ez balute bezala. Eta nik uste dut euskaraz ez dakiten guraso hoiek ere aldundu behar direla. Eta ikusarazi bertzaiela ze egiteko zerrol garrantzitsua duten euskararen bizi berritze prozesuan. Zertaz, euskaraz ez dakite, biztanda, ezin dute irakatsi, ezin dute transmititu, baino bai euskarari loturiko balio jarrera positiboak transmititzen aldituzte. Eta hori egokia ez ezik beharrezkoa ere bada. Beraz, aurrak motibatzen aldituzte eta aurrek hoiei euskaraz egiteko aukerak eman. Naiz eta haiek ezin egin euskaraz. Eta nik uste, milaka eta milaka adibide ditugula. Osa, ez da ulertzen gaur egungo euskararen egoera, milaka familia erdaldunek egin duten ahalegina ulertu eta nabarmendu gabe, ez? Eta egia da, guraso erdaldunek, eta nik uste izan dago ez dakite esperientzia zenetzat, oso esperientzia aberazgarriak izan dira beti guraso erdaldunei emandako hitzaldiak, ez? Eta oso esker honekoak zen. Normalian etortzen dira sekulako motxilarekin, eta zalantza eta galdera askorekin. Normalian oso antzekoak denak. Eta bate izaten da, ea dakiten euskara apurtxo hori erabiltzea ona dan edo ez dan. Guazen ez behin, aita baten nola galdezun, pero es bueno hablarles, da esaten, a ver, ez gaitezen pasa, zuk itzein galdezun guztian, eta orduan, hor, zama batzuk endu behar dizkiegu. Etxeko lanekin daukaten obsesioa, eta askotan galderoetan galdetu izan diet, zuek sentitzen duzue guraso euskaldunekiko sekulako desbentaja daukazuela aurren hezkuntzan, eta entzuten duzu, baino bai, sendo bat entzuten da. Eta baino, bagoazen hori desmontatzea. Eta hori desmontatzen da oso errez. Azteko esatu, bi gehi bi, ontan lagundu dezakezue, bai. Erro karratua, I, Z, hau, A. Bueno, bida hor bentaja dokazu, esan diezaiek ezu ez dakizuela euskeraz, eta orduan ez dakizuela, baina da, erakustea lagundu dezaketela gauza gutxi batzuetan, eta bigarrena, eta beti esaten dut, nahiago dut, ama erdaldun bat, bere seme-alaben
ikasketa arduratzen dena, animatzen dituena, motibatzen dituena, saiatzen dena beraiekin batera jolasten, eta ez aita bat, ze kasu honetan denak aitak dira, bere seme-alabak zen mailatan dauden ez dakiena, naiz eta ega euki, eta bere tutorearen izena zein den ere ez dakiena, horrelakoak ere baditugu. Seguro, ama erdaldun horrek, egadun, aita euskaldun horrek baino, askoz ere, transmisio lan hobea egiten duela. Naiz eta euskara ezakin. Eta bueno, horrelako diskursoan nik uste importantea dela, batez ere, motxila arindu eta motivazioa onditzeko. Eta hor, uste dute, gainak gaur egun, orain dela 20 urte, zailagoa zen, baina gaur egun dauden baliabideak aur baten ikasketa jarraitzeko sekulakoak dira. Itzultzailea neuronaletik hasita, dago lehen bazu. Eta gero beti ala ere esaten diete, ala ere, saiatuko zarete launtzen, eta esango dizuete, hori ja ez da horrela egiten. Eta orduan, gua, etxe. Bueno, ematen du guraso erdaldun horiek kontzientzia handigoa daugatela batzutan, ez da? Euskaldunek baino gehiago. Batzutan bai. Noraino da hizkuntz portaera horiek dauzkagunean aurrei euskeraz egin dezaten eskatu, eta gero gure artean gaztelaniaz hitz egin, daulako ohitura txarrak ditugun horietan, noaino da kontzientzia eza, eta noaino da nagia, o ezina, edo eragina handiegia inguruarena, badaukazue hor zeu pentsatu? Nik uste bietatik dagoela, neurri handi batean. Azken mola honetan, hitzaldietan eta ariketatxo bat jartzen dut, eta da, zuen ustez, zein da arrazoirik nagusiena, euskeraz egin daiteken kasuetan euskeraz ez egiteko, zuen inguruan. Izan guraso, izan ikasle, izan euskaldun berri, izan euskaldun zahar, Nafarroa, Araba, Goierri, berdin da. Denek, 16 aukera eman da, beti gailentzen dana da, ohitura edo inertzia. Eta hori da, ohituraz egiten dugu. Gero egia da, ohitura horren azpian, faktore oso desberdina daudela. Zer errestasun daukazun, zein gurune daukazun, eta hor bai azaltzen da beste faktore bat kontzientziarena. Uste dut biak batera eraman behar diela. Guain, egia da, eraldaketa mugimendu guztietan, beti minoria aktibo bat dela motorea. Eta gero minoria horrek zabaltzen du. Ni uste suerte handi bat daukagula. Momentu honetan Euskal Herriko gizartearen gehiengoa, euskararen aldeko politikak sustatzearen alde dago. Hori ez da, hizkuntza gutxitu guztietan gertatzen. Aldekotasun hori, malgua da, eta batzuk aldarrikatzaileagoak izan daitezke, eta beste batzuk aldekotasun, zango genuken, suabeagoa izan dezakete. Baina hori, gutxietxi beharko ez genuken aldeko faktore bada. Horregatik nik uste, bai Euskaraldia, bai horrelako ekimenek lagundu behar dutela aldekotasun hori praktikara eramaten, aktibo bihurtzen. Inertzia horiek puskatzen. Inertzia puskatzea, batzuetan oso horreza da, baina ondo dakigun bezala beste batzuetan ez. Eta hor dago horregatik, bai ikastetxek, bai erakundek, baldintzak sortu behar dituzte, hizkuntza ohitura aldaketa horiek gerta daitezen, eta guk, euskaltzalen mugimendutik saiatu behar dugu ere, herritarrak aktibatzen horrela ez, eta orduan, bi horiek eraman behar ditugu, nik usteet. Bai, inertziak hausteko eta inertzia berriak, euskararen aldeko inertzia berriak zabaltzen hasteko, biztan da hori prozesu baten ondorioa dela, eta hor behar direla nolai bultzada, agian gutiengo kontzientziatu eta nolabait aktibo baten eredua, eta batzutan gero inertzia bihurtzen diren eraldaketa sozialak mikrobelaunaldi batean hasten dira, baina hori sozializatu behar da, landu behar da, eta edo nola ere, ari gara familien jokamoldea, portaerak aipatzen, eta nik uste dut ez dugula erori behar neoliberalismo linguistikoak azaltzen duen axioma horretan, eta horren inguruan komentatu nion egun batean gikeri nire kezka zela onartzea neoliberalismo linguistiko delako horrek defendatzen duen bezala, familietan gertatzen dena familien autua da. Bai,
baina ez guztiz. Familiek autuak egite dituzte, baina haiek dituzten aukeren arabera, eta aukerak, benetako aukerak izateko berdintasunezko aukerak behar dira izan, baliabideen arabera, informazioen arabera, beraz, familian eta familiaren jokaera, portaera, autu horietan kontua fokalizatzeak ere eskatzen du bide batez, aktibatzea mekanismo ahaltsu bat, gizartetik, administrazioetatik, autu horiek benetan aukera erakargarriak bihurtzeko. Baiz, hemen bi joerak daude, batetik bado, joera soziologikoak izango liratekenak, eta horiek dira, zango nuke, joera orokor batzuk, testu inguruek markatzen dituztenak, eta gero egia da, gero, norberaren autokonstientea badagoela. Baina egoera makroen aurrean, autokonstiente hori errazagoa, ala zailagoa izan liteke, baldintzak aldekoagoak edo zailagoak izan ez, eta nik uste bai Euskaralditik arigunen planteamenduen denean, eta entitateak inplikatu nahi izan denean, eta hemen aurrean ere, behin eta berriro esan dugu, ez? Gurasoek, irakasleek, monitorek, beren autua egin dezakete, baina autu hori egin dezaten ere baldintzak sortu behar dira. Eta baldintzak horiek sortu behar dituzte udalek, sortu behar dituzte goi mailako erakundek, ikastetxek, guztietako erakundek. Eta guk gero, mugimendu euskaltzaletik ere hori lagundu. Nik uste bi baldintza horiek ezinbestekoa direla. Monitore batek euskaraz egitea hautatu dezake, baina inguruan ikusten baldin badu horren aldeko giroa dagoela autu hori egiteko erraztasunak eta baldintzak ematen zaizkiola, autu hori erraza egingo du, eta gainera kolektiboki egiten ari den autu badela ikusten badu, eta nik uste horrelako ekimenek balio dute palanka gisa, helduleku gisa. Kirol elkarte batean, egon daiteke persona bat, pentsatzen duen nahi euskaraz egiten hasi behar dutela kirol elkarte hortan, baina agian ez zaio erraza hori planteatzea. Bueno, aukera hauek heldulekoa ematen dute, aizue, ekimen hau dago, eta guk ere planteatu berko genuke ez. Eta gaina hau ere da, eta hura ere da, eta beste ere da, eta orduan, horiek sortzen dute giro sozial bat, aurrera pauso horiek errezago eman daitezen. Minori aktiboak eta aipatzen aizate, eta nolabait bultzada emango duen jendea, ez? Hortik etorriko alda, zuen idea hori herrietan batzordeak sortzekoa, edo hori pixka bat esplikatuko zenukete, alba zenute behintzat? Bueno, hori sortu da, ekimen hau ere Euskara Elkartetatik ere sortu da. Eta hor Euskara Elkartek ikusi genuen, eta topaguneak ere ikusi genuen, Euskaralditik Euskaraldira beharrezkoa zela ere aktibazio soziala mantentzea. Are gehiago COVID garai hauetan. Segia da, COVID-ak ekarri du, orain azken bola honetan gutxi isiago, baina badirudi berriro ere atzera egiten ari garela, kaleak ustutzea, taldeak murriztea, harremanak urritzea, eta horrek ekarri du azkenean, mugimendua bera ere ahultzea. Eta bai ikuste genuen ere, mugimendu behar genuela, bai Euskara Elkarteak eta bai Euskaraldi batzordeak, edo orain arte ekimen hauen inguruan mugitu zen jendea ere, berriro ere berraktibatzeko arrazoi bat. Eta, hau aspalditik zegoen kontu bat zen, ez? Aurren ingurune hori, ze hor biltzen dira ikastetxeak, biltzen da isialdi taldeak, biltzen dira Euskara Elkarteak, eta biltzen dira, nolabait, gurasoak eta guraso elkarteak, ez? Orduan, horrek ematen zuen geruza eta aukera hon bat ere, berriro hizkuntza ohitura aldaketak sozializatzeko eta plazaratzeko, eta guretzako sorpresa oso ona izan da, ekimenak hartu duen oihartzun mediatikoa ere. Leku askotan aipatu da, gaia mai gainean jarri da, uste baino herri gehiagotan egin da, 80 gora herritan egin da, herri eta eskola askok adierazi digute orain ezin zutela, baina aurrerago ere ekingo diotela ekimenari, eta, lehen urtea izan da, eta gero balantzeak eta hemen arduradun batzuk ere badaude, hemen publiko artean, infiltrauta, eta bereiek ere egingo dute, baina, lehen balantze hori bentzat oso positiboa izan da, egia da, leku askotan eta medio askotan egin zaiola erreferentzia, eta gaia berriro, bai gainean jarri da, ez? Pixka bat, guraso erdaldunen gana itzuliz,
gogoan dunik atxak askotan esaten zula, ez zulako sekula euskera zigasi naiz eta saiatu zen, beak nolabait kumplitu zula, ez? Azkenean seme-alabak ikastolara bidali zitula eta horrekin kumplitu bezala intzula, ez da? Claro, jakina, kumplitzea, litzake euskalduntzea eta euskeraz egin alizatea. Hori ja beste muturreraino jutea litzake, baina tartean egon litezke pauso asko, ez da? Eta horiek markatzea ere importante izan liteke. Badaukazu ezuek halako zeharik edo planteamenturik haiekin egiteko edo pentsatzet hainbat taldetan ibiltze zeatela eta... Bueno, gida liburu moduan agian ez, baina bai informazio hori, bai hainbat euskarritan, izan liburuzka, izan webgune, izan nolabait hitzaldietan ematen diren gida lerroetan, bilduta dago azkeneko hamarkadan erranen nukenik, ja urteak pasatu baitira, euskalgintzako eta toki entitatako euskara zerbitzuetatik eta nolabait gizartearen arlo ezberdinetatik gorpuztu delakoz kezka bati erantzuteko nolabaiteko ideia repertorio bat, baliabide sorta bat, ugaldu dira hoiek eta adibide pare bat soilik ematearren badugu emangiltza.eus webgunea, era.eus webgunea Nafarroan batipat familiei aurrak euskaldun hasteko baliabideak, informazioa eta aholkuak eta baliagarria sorta daitezkeen gauzen berri ematea helburu dutena. Eta hortaz gain saioak eskatzen dira eta beti ere aurrez aurreko saioetan Ikikek edo Iñaki Izmendik edo ni Neonek ematen ditugun horietan beti ere familiei izan euskaldun izan euskaraz ez dakitenak ikusarazten diegu zenbat gauza duen haien eskutan erabaki niminoetatik hasita erabaki nolabait transcendentzia handiagoetara joanta aurrek txikitatik euskararekin harreman estua eta harreman ona eta erabiltzeko aukera izanen dutela bermatzeko. Eta nik uste dut urteak joan ahala familia ergaldunek ere gero eta barnera gotuta dutela haien rola ez dela akitzen eskolako atarian aurra utzita oso onartuta dago nik uste dut pantailen konsumoaz eragina duen ze beharrezkoa den hortan ere euskaraz izatea aurrek eskura eskolaz kanpoko aisialdian ere muzabalean lehenago agian horren kontzientziarik etzagon hain garbi, baina nik uste dut ikastetxeek ere jakina egiten dute beren lana eta hori ikusaraziz, beraz nik uste dut euskaraz dakiten gurasoen aldetik jantziago daudela bere egiteko horren nolabait aukeretan. Bai, ni gogora zetorkidan zenbait guraso erdaldunek eta planteatzen zuten. Si yo ya le digo, tú habla en euskera, ez? Eta orduan, uste zuten automatikoa zala, zuk esate diozu, tu habla en euskera eta umiak euskera zetzeiten dula. Ez da hain ez da botoi bat ematea, ez? Hori baina komplikatuagoa da. Eta hor dago, eta zuk aipatzen zenun zure aitaren kasuan meritu hondiko gizona, por cierto, eta nik uste hori eskertu eta gainera nabarmendu egin behar dela. Bakoitza iritsi liteken puntura eta juzgatu gabe, gaina besteek zer egiten duten. Baina familia ardaldune bai transmititu hartzaiena da. Naiz eta zuek ez bat ere jakin, hori asko egin dezakez, eta hor mailaketa horiek. Eta gainera askotan azpimarratu izan dieguna ere bada, hau bidaia bat bezala planteatu dezaketela. Azken batean, beren seme-alabekin ikasten joan daitezke, eta ere gehiago, beren familia erlazioare hobetu dezakete. Azken batean, aurren konplize bihurtzen direlako, aurren ikasle bihurtzen direlako, eta hori aurre ikustatzen zaie,
esatea, bida. Eta gero egia da, pues, ume familia ardaldunetako umei, askotan lotxa ematen diela, gurasoak entzutea. Eta hori asko ere esaten dute. Ama, tu no hables en euskera, que no sabes. Eta, horretaz ere hitz egiten da, eta, lasai, normala da, berak badakezuk ezakezula, hori beti esaten nien, eta euskeraz hitz egiten saiatu momentu lasaietan, jolastuz, kantatuz, aurrak ere ikus dezala giro lasaia dola, parrez ari zaretela, ondo pasatzen ari zaretela. Ez, astegunetan, goizeko 8:00 umeak entregatu behar dituzunean, esnea goiti berar hori zaionean, ez saiatu nor kaditzak hor sartzen. Umeak ikusten du sufritzen ari zarela, hor saiatu beste eta hori transmititu behar dugula. Asko egin dezaketela, ondo pasa dezaketela, beraientzako onuragarria dela, familia harremanetarako ere ona dela, eta orduan, eta batez ere, bi gauza, bat, maitasuna transmititzea, interesa transmititzea, garrantzia transmititzea, eta bi albalin badute ikasi. Hori ere, beti ez da, eta jakin ezkero, beto, noski. Baina, hor dago mailaketa, ez? Autuaz ere itzin dugu, ez da? Familietan euskera, edo, ez da beti auturik errizana, eta batzutan kanpoko eraginak ere ez dula laguntzen, eta pantailak ere aipatu ditugu, nik uste hor badagola gakoetako bat, ez da? Pantaila, eta pantaila esaten dudanean, naiz telebistaz bakarrikari, batez ere, umeek ez dutelako telebista ikusten, beste guztia ikusten dutelako pantailan, ez da? Kanpaina hontan, zer egin da, berezirik horren gainean edo? Ez zuzenean, ze kasu honetan hizkuntza ohiturez ari gara. Baina egia da, hor momentu honetan gaina badago, pantailak euskaraz mugimendua, topaguneak bat egin du, mugimendu guzti honen eskaerekin, eta nik uste hori nabarmena dela. Osea, pantailak euskalduntzea daukagun erronka nagusietako bat dela, ez? Eta hor behar bada, ipatu dezakedana da, hor topalabe taldeak, daudea topagunearen inguruan daukagun hausnarketa taldea, hor iazatera genuen txosten bat, berrindartu eta jauzi, eta txosten horretan hezkuntzaz gain urrengo belaunaldira begira bi esparru ikusten genituen lehen etzi beharrekoak, ez? Bat alor sozioekonomikoa eta bestea eremu ez formala. Eremu ez formalean sartzen ditugu aisia, sartzen dugu familia eta sartzen ditugu ikusentzunezkoak, ez? Eta hor garbia da gaur egun batetik ikusentzunezko produkzio gehiago behar dugu orokorrean, bereziki haur eta gaztei zuzendutakoa, eta gero da bigarren kontu bat, Euskal Herritik ekoizten dena behintzat, gaur egun ez dago gutxienez elkarte autonomoan, eta segunuke eta Nafarroko iparraldean, eta beste eremuetan eta iparraldean ere gero eta gehiago, haur eta gazte euskaldun gehiago dagoelako, hoiei zuzendutako eskaintza jartzen genuen defektuz, euskarazkoa izan daiteke. Gutxienez eremu guzti horietan. Denek ulertzen dute praktikan. Denek ulertzen balin baute, zergatik ez zai euskaraz eskaini behar. Eta horrek, bere eragina dauka, bai EITB-ren produkzioan, bai bestelako erakunden produkzioan ere ez. Eta nik usteet gero, orain azkenengo hilabete hauetan, plazaratu da ere, aspaldi nahiko izkutuan zegoen beste gai bat, eta da, estatuetatik datorkigun produkzioa, eta da, zergatik produkzio horretan euskararen presentzia ia zero izan da orain arte. Teorikoki, konstituzioa bete ezkero hori, praktika hori antikonstituzionala zenean, ez? Eta badakigu hori ez dela kasualitatez izan. Hori, hor espalin bada horretik ere ezer arautu, eta gainera, sustatu balin bada estatuetako kate elebakarrak ikus daitezen Katalunian, Euskal Herrian edo Galizia bezalako lekuetan, hori ez da kasualidadea izan. Hori izan da, hemen indartzen ari zen bertako ikusentzunezko esparruaren aurka egiteko. Beraz, azkenengo egokitzapen hau behintzat eta moldaketa hauen ikuste positiboak izan godirela, espero dezagun. Bai, nik uste dut azkeneko hamarkadan
teknologiak ekarri digun panorama honek erabat aldatu duela komunikatzeko modu tradizionala eta pantailek eozein pantailak izan eskuko telefonoa izan ordenagailua gure komunikazioa baldintzatzen dituzte eta eduki hauniz hartzen ditugu bide horretatik beraz nik uste dut bere biziko premia duela horri heltzea batzutan nolabait gure erabakimen, gure esku dagoen horretatik kanpo dago, zerranik ez, ni Nafarroatik heldu naiz, eta zerranik ez Nafarroan ez, nun ez dugun horlako aparatu administratibo bat, hori lehentasunezko jotzen duena inolaz ere, eta gure belaunaldi berriendako esparru horretan euskarak izatea toki duina eta nolabait presentzia ez dut erranen nolabait hegemonikoa, ez? Baina presentzia bat hori beharrezkoa da. Bai, eta behar bada gero honekin lotuta burua datorkit, gero eskaintzeaz gain, gero sustapena dator, eta konsumoa. Esan izut, gero euskarazko pelikulak eskaintzen direnean, zinetan edo telebistan dela. Euskarazko antzerkiak, euskarazko pailazoak daudenean, euskarazko eskaintza daukagunean, gero hori sustatzea eta jakinaraztea oso importantea da. Eta hor uste dut gure komunikazio kanalak ere hobetu behar ditugula. Eta horrekoarekin lotuta, garrantzia ematearekin lotuta, esango nuke, hori bai ikastetxeetatik, bai udaletatik, bai euskara elkartetatik, importantea dela ere, egiten den hori, dauden aukera horiek ere sozializatzea, nabarmentzea, gurasoak eta aurrak eta gazteak ere animatzea, ez? Askotan gertatzen zaiguleko, eskaintza hor dagoela, eskaintza egiten da, eta ez da behar bezala iristen. Egia da, gure mekanismoak jakinarazteko ere, ez direla indartsuegiak eta batzutan kosta egiten zaigula jendearen gana iristea. Eta hori ere, uste dut, eskaintzeaz aparte, sustatzean ere jarri behar ditugula indarrak. Bai, esaten naizea, esate bateako, ez dakit, Word euskera zeukitzea, WhatsAppeko zuzentzaile bat eukitzea, holako tresna pila bat badira, egia esan da, eta zenbat jendek ezautzen ote ditu. Bai, eta webguneak, eta mailolasak, eta baditugu. Egunean behin funtzionatzen dugu ondo, hori izan da fenomeno sozial bat, baina uste dut material asko daukagula behar bada ezagutzen zaka. Behar bada ez dago tokirik nun denak pilatzen diren eta ikusgarri jartzen diren? Behar bada. Nik uste dut euskarak beti nolabait bere tokia irabazi behar du, ez? Kontra dugun esparru batean mugitzen gara, kontra dugun, erran nahi dut, gu tipi garen eta bertze batzuk hegemoniko diren esparru batean gaude. Orduan gurea ez da izanen lehenbizi iragartzen dena, gurea ez da izanen lehenbiziko aukera edo defektoz ematen dena, beraz jendeari batzutan eskatzen diogu miatzaileak izatea, arakatzaileak izatea ez, beti ere edozeinek egiten duen baino bi halako lana. Hori da ez, baino bai, egia da, hauniz gauza egiten dira, ezagutzen ez direnak, aplikazio hauniz daudeia dagoeneko, gure bizitza arrunta errasten dutenak, ez hola gauza beresi bat, ez, edo edukiak eta orduan, bai, behartuta gaude, horiek ezagutzera ematera eta komunikatzera eta jakinta merkatuaren streaming horretan sartzen ez dela, ez? Bueno, nik ez du galdera gehiago, baina ez dakit ez da nola goazen ere. Ordurik baldaukezue? 20 gutxi. Bueno, hementxe bukatu zaizkin ere galderak. Ez dakite jendeak nahi dut zerbait galdetu. Bestela nik banun planazuei eskatzeko positiboki amaitzearen
honen labur biltze bat, edo, bueno, esaldi positibo bat esatea, ez da? Aurrera goazela frogatu izateko izango luken zerbait esatea, esaldi bat, zerbait. Ez dakit, niri haunez gustatzen zain nik esalbidera ditu nion, eta nik neure egin dut esaldi hori, eta da, gurean, ama hizkuntza transmititzea ez da familia transmisioa. Hauniz ez ere gehiago da. Eta nik uste dut hortaz ari garela, ekimen txipi honen bidez, belaunaldi berriendako euskara txikitatik, familiatik, alden kasuetan, ingurutik, iritsiko zaien zerbait sendo eta aberasgarri izatea. Bai, eta nik uste dut, egiten bali badugu irakurketa bat nun geunden 1960an, 70an, 80an, 2010, 2010, 2020, progresio horretan famili transmisioak, aurren eta gazteen sozializazioak edo hezkuntzatik egin den lanaren erraldoia ikus daitekela. Behar bada, eta hori da, askotan aipatu duguna, iaia mirari bat. Atzo Gasteizen ginen, Gasteizko 50 gazte euskaldun euskaltzalerekin, eta beraiekin konpartitzen, eta galdetu nienean beraien ustez, 1981 zenba jendek zekien euskara Gasteizen. Eta gehienek esantzut duen, bueno, 110 artean, eta batzuk 120-30 artean, ila denek. Bateren bate gutxixo, bateren bate geixo. Beraz, bataz beste 120. 120 tapiko da gaur egungoa, 80 batean 103 zekin euskaraz Gasteizen. Hori da egin dugun bidea, neurri handi batean. Erabileran, aurre eta gazteak dira, euskara gehien egiten dutenak, helduok eta adinekoek baino gehiago. Aurrerapen hori egin dugu. Behar bada bai dugu sensazioa, ez dakit Paulazuk, azkenengo urte hauetan inpas batean gaudela. Alegia, joan garela hamarkadatan goraka, eta azkenengo hontan, hemen fenomeno berriak hasi dira gertatzen, eta inpas batean ote gauden. Da nik konbentzituta nago, inpas horretatik gorentzateratzeko indarra handiak ditugula eta aukera handiak. Baina arriskuak ere bai atzera egitekoa. Beraz, aktibatu ditzagun indarra eta aukera horiek, eta hemendik beste 60 urtetaren jartzen garenean, ikusiko dugu zenbat aurreratu dugun. Dena denez algea hainbeste kanpainatan erreko bidian, ez da? Zenbaten du kanpainaz kanpaina jun behar dugula, etengabe lanian ahitu beharra, etxigarri ere bada, ez da? Nik ezagutzen dudan Euskaren aldeko leheneko kanpaina 1555koa da. Euskara jalgiadi plazara, jalgiadi mundura, jalgiadi dantzara. Eta 500 urte, ila 500 urte eta gero, esaldi berberak jarraitzen dugu erabiltzen. Ez daukagu beste erremediorik, kanpainak, egitasmoak eta kontzientzial altzea. Segurazki, hemendik 350 urtetara, bateren batek euskara jalgiadi esango du. Nik uste dut, Kikek aipatu bezala nolabait kinka batean gaude, ez da, aurrera iteko baldintza objektiboak badira, ezagutza aldetik, azkeneko hamarkadetan metatu dugun ezagutza eta metatu dugun baliabide eta azpiegitura eta gizarte ezagutza eta sendotasuna aintzat hartuta, baina hain justu orain planteatzen dana da koska bat egitea aurrera kualitatiboa, eta da inertzia di iraultzea, ez? Eta nik uste dut urrats bat aintzine emateko behar dugula kolektiboki ohiturak, hizkuntza ohiturak sendotu. Eta kolektiboki gozak nola egiten dira? Norbanakoengandik hasita, familiako zeengatik hasita, hurbilekoengandik hasita, eta hori hasi sozializatzen. Eta olako aldaketak egiteko kanpaina batekin aski balitz, kitxo ez, baina seguraski hau da etorriko diren batzuen lehena edo aurrekoen segida, baina zertaz horretan insistitu beharra dago, benetan
kinka horretatik onik aterako gara eta euskarak sendoago baldin eta erabilera sozialaren koska horten hori egiten badugu. Eta hor daukagun nik uste gaina, oin sortzen ari da aukera paregabe bat inoiz egon ez dena, eta da, momentu honetan guraso izatera heltzen ari den belaunaldi horretan, azkenengo mende luzeetan izan dugun euskaldun portzentaje eta kopururik handiena daukagu. Hori batetik. Hezkuntzan ere ikusi ditugu, hezkuntzan ikeragarri aurreratu da. Ikusi ditugu utsuneak ere. Utsune horietan aurrera pauso bat emateko aukera balin badaukagu, gehi euskeraz egin daitezken aurre eta gazteen esparruetako gehien zuenetan euskera erabiltzearen aldeko jauzi normala emango balute, beste maila batera joko ginateke. Eta aukerak hor dauzkagu. Ez dia inkomplikatua. Komplikatua zen, orain dela 40 urte. Erdik ulertza ez zuten ian, futbol talde batian, baina gaur egun itia denek dakite. Transmisioa komplikatzen zen, guraso gehienek etzekitelako, baina mendik aurrak gehienek jakingo dute. Aukerak asko zobeak dira. Erronka berriak baditugu. Ikusentzunezkoak, etorri berriak, baina aukerak. Beraz, mezu positiboa emana alderretatik. Baina da, aukerak hor daude, baina erabilien behar dira. Erabiltzen ez baditugu, atzera ingo dugu nabarmen. Bueno, galderarik edo? Bai, galdera pare bat. Batetik, guraso bezala, galdera praktikoa, nahi dut, aurrak eskolan ditugun guraso bezala, askotan tokatzen zaizkigu, gela berean, aurre familiekin da bilerak egiten diranean, da konturatzen zea, ez da, hor ikusten dituzu guraso hauek, ez dira, ez dute euskeraz ezagutzen, eta, kasu asko etorkinek izan, ez izan. Nola lagundu guraso bezala, eskola komunitate hortan, ez da, gure aurrekin eta harremanetan gauden familia ezberdinen artean, nola lagundu olako familiei, olako gurasoi, euskeraz ez dakiten gurasoei, eta, guraso bezala, zerbait praktikoan egin daiteke, nola egin dezakegu. Hori lehendabiziko galdera izango litzateke, eta bigarrena, datorren urtean, Euskaraldia tokatzen zaigu berriz ere, eta aipatu dezue, kanpaina hau aurten abian jarri dezuela, hemendik hildo ondatik joko du, datorren urteko Euskaraldiak honi eutxiko dio, ala zerbait, sekreturik eta ezingo da oraindik esan, pentsatzen dut, baina zerbait aurreratzerik badago, hemendik joango da, ala beste bide bat hartuko duen, bi galderak. Hasiko naiz, igual, lehenbizikoari erantzuten. Nola lagundu gurasoei, nik hori ulertzen dut maila ezberdinetan. Adibidez, nola lagundu gurasoei, euskaraz ezakiten gurasoei, beren umeendako aukerak ematen, ezta? Batzutan, gure inguruan euskaraz ez dakiten gurasoei egiten aldigun lehenbiziko ikarpena da euskal mundua ezagutarazi pixka bat. Normalean euskaraz dakien batek ez daki euskaraz zer dagoen ere. Erabat, kasuen arabera, baina gerta daiteke erabat euskararen mundutik eta euskararen aukeretatik urrun bizi izana, badu nola baiteko motivazioa, baina ez dakiz zer den dauden gauzak orduan lehendabizikoa, bertsona hori euskara da aurra hurbiltzeko edo euskaraz dauden aukera baita sarean dauden aukerak jolasteko aurren aizialdirako aurrez aurreko jardueretarako dauden aukerak eta horren guziaren berri ematea eta laguntzeko modua da Iruñan sortu da oso ekimen polita aur eskoletako aur gurasoek sortua propio familia hoiei beren aurrek
plazan, euskal giro batean jolasian ari daitezen, olako biltze, espontaneoak, patikoak, espontaneoak ez antolatu dira, baina horren dut ara joaten da nahi duena, eta aukera horiek ere aisialdetik abiatuta, batzutan oso ume txikia dira, oraindik ere agian eskolaz kanpoko jardueren dinamika antolatu horretan ez direldak sartzen, baina nik uste dut euskaraz etakiten gurasoiei, euskaraz dakigunok aunitz emateko eta auniz modutan laguntzeko aukera dugula. Eta hori egiten aldugun kontua da, eta hori beharrezkoa da, nik uste dut. Oso aberrikorrak behar dugu izan, hizkuntz komunitate moduan. Eta bigarren galderari dagokionez, datorren urtean izango dugu korrik, izango dugu euskaraldia, izango dugu bertsolari txapelketa nagusia, eta beste hainbat gauza, beraz, ari gara zabaltzen, bez hori, eta da 2022 aktibaziorako eta berraktibaziorako urtea izan behar duela. Plazak berriro hartu behar ditugula, kalera atera behar dugula, eta dinamika sozialak eta bestelakoak martxan jarri behar ditugula, ez? Leloa garbia da, hitzez ekiteko garaia. Eta moldaketa batzuk izango dira, baina nik uste batez ere lortu nahiko duguna izango dela bigarren edizioa egitea izan zen. Lorpenik handiena, baina aukera daukagun berriro ere kalera ateratzeko eta masibotasun hori berriro ere nabari arazteko, ez? Eta era honetako ekimenak txertatu daitezke edo paraleloan eraman. Iruditzen zaigu euskaraldiak behar duela euskaraldi izaten jarraitu, eta izan 15 bat egun horietan konzentratu, masiboa, orokorra, eta gero ahobizi belarri prest dinamikak erabil daitezkela oso bestelako egokieretan, jardueretan, eta korrikan erabili zen. Euskararen inguruko hainbat bai ikastolen festetan, bai hainbat eskoletako jaialdietan eta erabili dira, hemen ikusten dugu, hizkuntza ohituren aldaketarako dinamikak kasu honetan aurren inguruari zuzendutakoak direla, baina hori hortik aparte ere erabil daitezke. Eta gure aldetik, bai esan, ekimen honetarako darabilgun material guztia eskuragarri dagoela topagunaren webgunean, doainik hartu liteke, kopiatu, erabili, eta gainera hori bultzatzen dugu, alegia jendearen eskueran jartzea erabil dezaten, eta gero hizkuntza ohituren aldaketarako metodologia eta mekanismoak erabil ditzake nahi duenak nahi duenean. Eta uste dut hori bultzatzea ona dela. Eta gero etorriko da euskaraldia eta ahalegin guzti horiek bilatuko ditu, eta hor esango genuke horrelako leherketa sozial bat planteatzen dela, ez? Hori da bultzada bat, kolpe handi bat, jauzi handi bat emateko. Baina gero horren jarraipena, egin daiteke horrelako ekimenen bidez, norbera bere entidadean, bere jarraipena behar dutela. Gutxi itzein dugu, Kikek egin dugu pixkat hori komentario bat, etorri berriai buruz. Eta da, migrazioaren mundua, Euskal Herrian gero eta garrantzi gehiago daukala, eta gainera jende asko datorrela toki askoetatik, batzuk badakite gure buruan hitz egiten den hizkuntza bat, beste batzuk ez, nahi esan Hego Amerikako etortzen den jendea, jende horretaz hitz egiten nahi naiz, eta horrek suposatzen duen erronka, suposatzen badu zerbait berezia, ze tratamentu nola aldatzen du hemen hitzein den estrategiak horiek, nola fenomen horrek aldatzen duen hori, aldatzen badu, pixkat hortaz, mesedez. Guraso erdaldunei buruz hitzein dugunean, etorri berriak hor zeuden. Egia da, etorri berrien artean ere, era askotako gurasoak daudela, kasu honetan, ez? Ari garenean guraso ez, eta batzuk maila altuagoa, kultur maila altuagoa dute, beste batzuk txikiagoa, batzuk
irakurtzen eta idazten badakite, beste batzuk ezakite, batzuk ulertzen dute gaztelania eta beste batzuk ez dute ulertzen. Eta joerak ere askotarikoak dira, aurreko etorri berriak zeuskatenak bezala, ez? Baina bai badago erronka handi bat, eta da, nola adierazi, nola azaldu, nola motibatu, nola gertuarazi. Eta hori, Paulak aipatu duen bideo horretatik uste zeregin handia daukagula, eta hor erronka handia daukagula, eta bigarren erronka da, eta beraien hizkuntzekiko zein da gure jarrera, eta beraiei ere nola transmititu, ze garrantzia den beraiek, beren hizkuntzak lantzea, transmititzea, maitatzea, eta maitasun hori transmititzea bere seme alabei, eta horiekin batera gure hizkuntzaren maitasuna eta lanketa bideratzea, ez? Uste dut hor, erronka handia daukagula, ez? Urten topaldia, hori da horrelako hausnarketa egun bat antolatzen dugu urtero, topagunekok, irikiak dira, gai baten inguruan, eta urten aniztasuna izan da, ez? Eta horretorri zen Carme Junyet, soziolinguista katalan ezagun bat, tari galdetu genion, Euskaldunok, gure egoera soziolinguistiko honetan, aniztasunaren trataerari begira, nora begiratu beharko genuke referentzia bila. Eta esan zigun, Kataluniatik gauzatxoren bat agian erabilgarria izango duzue, baina ez daukazu erreferentziarik, erreferentzia garbi bat. Hau berria da, eta denok ari gara, egoera berri honi, erantzun berriak eman nahian eta eman beharrean, ez? Orduan, hori da oso barneratu behar dugun kontu bat. Erronka berri bada, eta erronka berri horri guk geuk, euskalgintzatik, erantzun berri bat eman behar dugu. Bai, administrazioetatik egin behar den bezala, hizkuntza harrera programa osoak diseinatu behar dira, eta kanpotik etorri berriak hemen bertakotzeko eta hemen laketzeko hizkuntza balioan jarri, eta hori dena oraindik ez da egiten sistematikoki, izan toki euskaldunetan edo izan euskarak gizarte presentzia urri hauen tokietan, eta horietan ere oso importantea da. Gizartean presentzia txikiagoa baldin badu euskarak, kanpotik heldu direnek nola ikusiko duten baliagarri moduan, eta orduan oso gizartearen bezala erakundi publikoen lan hori ere oso importantea da. Erronka handia da, bat natorkikerekin. Eta agian, igual idea bat, beraiek ere garrantzia emango diote, guk, gure hizkuntzari garrantzia ematen diogula ikusten duten neurrian. Zegero dator bigarrena, askok egin dute alegin bat, egiten ari dire alegin bat, eta gero, euskaldunon erantzuna zein da, hori euskaldun berriekin askotan gertatu zego. Jende bat, sekulako helikeina egiten ari den euskara ikasteko eta euskara erabiltzeko, eta euskaldunon aldetik gero jaso duena izan da, zailtasun txikiren bat somatu ezkero, bere alara erderara. Edo zenbat, eta tabernetan ikusten da hori. Zenbat kamarero daude, etorri berriak direnak, euskera ikasten eta euskara erabiltzen ahalegintzen ari direnak, eta euskaldunak tabernara sartu, eta azal kolorea zuri-zuria ez dela ikusitakoan automatikoki erderara. Edo ohitura horiek ere guk aldatzen ditugu, edo alperrikari gara beste eskatzen. Eta nik uste hor, badagoela administrazioari dagokion erantzukizun handi bat ere, harrera programatan, euskara ikasteko baldintzak sortzea, hori guztia landu egin behar da, eta orain arte oso gutxi landu da, gehi gero hezkuntzan ere baliabide bereziak behar dira, etorri berri horiek ere gure hezkuntza sisteman integratzeko eta euskara erakartzeko, eta gero dago euskaldunun jarrera. Ez, hor, Katalunian dago esperientzia bat oso politia, eta da, no cambies de lengua, ez aldatu hizkuntza. Toideak, kanpotik etorritakoek egiten duten aldarri bat. Jarraitu ezazu, niri euskaraz egiten. Gogorak etorri zaiten
behin tupust egin nuen, emakume batekin, bizkarre zeon, prikan edo olako supermerkatu batean, eta lehenbiziko hitza izan dago barkatu. Eta buelta mantzun da asiarra, zan emakumea, txinatarra o asiarra. Eta etzai sekulaztuko ze, poz aurpegia jarri zian Andriak, euskeraz egin diolako. Gero, supermerkatu osuan, ibili izan ere atzetik, mintza praktikain nahian, seguraski inorrek etziolako euskeraz egiten. Eta hortan arrazoi oso hau gazu. Azal koloriak, ze nola baldintzatzen duen, ez da? Nola aurre iritziek eta ikasitakoak pisua duenez, gure hizkuntza portaeretan. Lehenbiziko galderan atera dana, ez da? Hizkuntzarekin batera zer transmititzen dugun. Bai, da ben aurrean helduak heldun, horre sartzen da lehen hitza beti euskeraz. Eta ze garrantzitsuan, egia da, lehen hitza beti euskaraz kanpainak aspaldetik egiten ziren, baina uste euskaraldiarekin sozializatu dala, lehen hitza beti euskaraz, hori ja sozializatu da, gaina liskarri gabe sozializatu da, baina ze garrantzia daukan, eta gero zenbat sorpresa hartzen dituzun. Da, norberak apuntatuko balitu sorpresak blog batian, urtean zehar batzuk ateako litzaizki duke denoi. Bai, aldaketa txiki horrek bakarrik, kualitatiboki eraldatuko luke gure hizkuntzaren pertzepzio soziala, karriketan eta bakarrik lehen hitza, bakarrik ukitua, dentetan edo komerziotan edo dena delakoan. Gero aldatzeko beti dago aukera, ez? Baina lehen hitz hori konplexurik gabe eta sano, ez? Ze aldaketa txipia eta ze resistentzia dugun hori normalizatzeko, barrean. Bai, orain komentatzen ari zareten hori da Euskaraldiak egiten duen proposamen zehatz horietako bat, ezta? Lehenengo hitzak beti euskeraz, baita ez ezagunen aurrean ere, eta akaso ez ezagun hori euskalduna izango da, eta hortik aurrerakoa euskeraz begai. Hori da bat, bestelakoak ere badira, zehatz samarrak eta portaera horiek ohitura arau sozial bihurtzeko asmoa du Euskaraldiak. Aurrean helduk ere antzeko proposamenak egiten ditu, baina ja zera espazio edo sektore edo egoera zehatzago batzuen aurrean praktikan eramateko. Zehaztasuna zentzu horretan, proposamenak antzekoak izan da. Okurritzen zaiz soluzio hori zedala, proposamen horiek ahalik eta gisen zabaltzea. Nondik, zegoen ustez, nondik zabaldu beharko lirateke kontzentzuak esango ditut. Nondik erakarri jende gehiago, multzo gehiago, sektore gehiago praktika horietara. Kasu honetan umeekin harreman zuzena duten helduek dira, ze bestelako eremu, sektore edo okurritzen zaizkizue praktika horiek zabaltzen jarraitzeko? Nik uste dut arrondongi hautatua dela aurrean edo aurrekin harreman zuzena duten helduen komunikazio egoera horiek. Alde batetik, horrelako aldaketak sortzeko aurrek errasten dute edo aurrak egoteak errasten du beti ere, espazio batian ez ezaguna baldin badaude, hitz hartu behar eta zuari baldamazara ume batekin izan zu edo ez da bakarrik gurasoa, izan zaitezke bertzerrol bat, baina aurrak izan tartean eta zuk aurrekin duzun harreman hori gero hitza euskaraz egitea, nik uste dut nolabait neutralizatzen duela agian, izan daitezkeen erantzun egokiak edo nik zer dakitez. Eta aurrean beti ere nik uste dut erneago gabiltzalakoz. Behinpin, hasten baldin bagara zenbait komunikazio egoeratan, neurtuetan edo kontrolatuetan, kasu honetan aurrean portaera horiek lantzen, gero momentu batean eramanen alizanen ditugu bertzeetara.
bete ere hizkuntza ohiturak aldatzia proposatzen delarik hori izaten da proposamena. Kike berak ere bere solasaldietan azpimarratzen du. Ez gara hasiko egun batetik bertzera, zerotik egunera. Has gaitezke kontrolpean ditugun mugatuak dauden zenbait komunikazio egoeretatik. Eta ikusiko dugu nola gero hortik kanpora eramateko denborari esker hartzen dugun konfiantza eta errutina horrek lagunduko digu ohitura aldatzen. Baina nik uste dut nolabait hautaketa komunikatibo edo soziala egokia dela. Arziteken bertze bat, xaharrekin euskaraz adibidez. Baina aurrekin gainera aukera gehien ematen diguna da. Zertaz, errandugun bezala, aurren gizataldean ditugu euskaldun gehien. Eta gainera estrategikoki komeni zaiku gizatalde hori belaunaldi berriek osatzen dutena, hizkuntza portaera kultura berri honetan hastea eta hori normaltzat ikustea interesatzen zaiku, horretan jokatzen dugu gure geroa. Beraz, egoki ikusten dut erabat. Bai, nire horrekin ados, eta gero igual beste ze sektore egon daitezke, bata, nahiko erraiz eta nik uste Euskaraldian impacto gehien daukan, impacto gehien jasotzen duen sektorea dela merkataritza eta ostalaritza. Hori da, batez ere zure herritik kanpokoetara. Donostira, Bilbora zoaz, Baionara zoaz, ez duzu ezagutzen, lehen hitza hor euskeraz fundamentala da. Hor hartzen dira sorpresa handiak. Aurretatik gazteen gana, pasatzen gara, eta ni uste gazteen alorrean, momentu honetan, hor dauzkagula aisialdia eta kirola. Hor oso begiz jo beharko genituzkenak. Eta ni hemen gero, sorte zait, administrazioko taldeak euskalduntzen aritu diren administrazioko langileak esate baterako. Hor badaukagu, jende asko euskalduntzeko ahalegin bat egin duena, eta nik dudan esperientziaren gatik eta egokitu zaizkit bilera eta talde asko, gehien zuenek esaten dute ez dutela euskararako jauzi hori ematen, hanka sartzeko beldurrez, zuzenduko diren beldurrez, eta lotxa, eta horre ere mori, iruditzen zait horre ere, aukera galdu asko daukagula. Eta azken esan nuke igual, eremu digitalean ere hor badagola, hor erlazio asko sortzen dira, eta batzuetan badakizu besteak badakien ala ez, baino ez beti. Eta hor, batzuetan hori egitea ere importantea da. Beraz, badaukagu entretenimendua puxka baterako. Zegoiatz, zuze hemen nausia, Bukatutzat emango du, bai? Bueno, mila esker. Esker mila esker. Mila esker.